Mikel, ikusten dugu hemen landatzen lanetan zabiltzala, baina zertako ari zarete landatzen hainbeste piper landare? Azken finean, Ibarrako merkatariek bezeroai emateko landaretxo bat erosketa egiten dutenean. Azken finean, kanpaina bat egin dugu, Ibarra hazi ezi eta erosi izena duena, eta gure helburua Ibarra berdez jaztea da, eta landaren bidez Ibarrako merkataritza sustatzea. Jendeari, bezeroek, gustatu zaie zuen iniziatiba? Egia esan, denetik egon da, baina asko gustatu zaie, zeratik iritsi zaie oso detaile politia dela, azken finean, olako bere Ibarrako balkoiak berdez jaztea azken finean. Gutxi gora bera, zenbat landare atera dituzue? Hementxe gabiltza, baina joan den astean eta aste honetan iaia 3.000 bat landare egin ditugu, eta azken oso gustora gaude. Hementxe lanean goien etxeko zentroarekin, zeratik behi laguntzen nahi zaigu, ikustezue, hemen denak egea jotake. Zuturik nago, zuri lorak eskaintzen. Gure asmoa da beti ere, orain dela 2 urte etorri ginen honea, eta pixka bat nahi dugu gure garagunea irikia izatea, pixka bat txertatzeko baita ere Ibarran, eta hori dela eta, gu prest gaude, zen gauza esaten diguten arako eta eskuba botatzea, eta aldi berean ere, jasotzekoa, laguntza hori ere jasotzekoa eta ematekoa, bi gauzak. Ikusten dugu hemen batzu landatzen lanetan dabiltzala. Beraientzat ilusioa edo bada jendearentzat landare guztia prestatzea? Bai, dudik gabe, batzui lan eitzea, zerbait egitea, aktiboki otea, asko gustatzen zaigu. Landare asko dira, zer lan gogorra suposatzen horrek hemen egotea landare guztia banan landatzen? Banan behar duguna da denbora, baina denbora izan ezkeo jendeak oso guztia parte hartzen du.